batetik olako proiektu txikita herrikoi bat izan da, urteroko lanak bere hartan inberrezan ditugu, ez ba, edukiak sortu, publizitatea lortu, administrazio lanak eta bar, horrego izan zortan esan dezakegu, ez dala aldaketa edo nobedadik egon ez. Lortu da, ez beste urtietan besteko errastasun ekonomikoak baina bueno, lortu da urtia aurrera ateatzea. Gehio nabaritu izan dugu aldaketa, langilean artian, ba, bueno, azkenian koronavirusak eragin duen lan egiteko modua batik. Batetikan gure helburu izan delako herritarrei ahalik eta informazio zehatzena ematea euskeraz eta herriakin lotuta eta horrek eragin duelako ba, bai agintariek, bai erakunde funtzionatzeko ikudute modua batik oso pendiente hon berra eta informazioa oso lotuta egon berra ez dugu esango gata lagoa du, baina interneteko datuak erakustu be, jendea ibili dala webgunean eta informatu dala hartzape.eusen bitartez, eta askotan gertatzen bezala eta azken urtietan datorren joera bat izegita, horrek ez dakar zuzenian edo modu proportzionalian kontsumo horrek ez dakar bazkidetzan zuzeneko eragina. Orduan horrek eragiteko baita ere, gero, ba, bueno, bautia aurratatzea ekonomikoki hain jarrezia izateaz. Baina, aipatuta bezala, azkenen urtietatik datorren joera bada, interneten daun hori doan kontsumitzekoa, zan unko nuke ez diola informazioa bakarrik eragiten, eta pandemiak asko erakutsi dula hori, horrek sorkuntzan orogarri eragiteula, ze ikusi dugu konfinautan guan hilabetetan nola eskatez eta hien bai bertolariei, bai nazlei, bai musikariei, behaien lanak interneten jartzeko eta doan. Orduan, bueno, honek ematen baldu egokera iskata osun hartzeko horren inguruan eta ulertzeko horren atzian lan bat daola eta baloratu eta kuantifikatu beharreko lan bat daola. Ikusi da kulturakiko interesa bat daola, zegero ekintzak eta antolatzeko momentuan, antolatu den jarduraetan jende asko ikusi da, aretuak eta betete ikusi da, hor interesa bat daola, nabaria da. Baina, eskaintza dana da, batetik neurriak diala medio eta bestetik, ba, nolabait, eta horrekoan argi aldizkarian irakortzen un bertozal elkarteko koordinatzaileek ere esate zutela ez, nola antolakuntza neurri handi baten erakunden eskutan geratu dan, eta hori nik uste letaian ikusi dara ez. Horreko urtietan, kalian, ekintzak antolatzen ikusten genitu nireko talde hori guztiak duñatagoian bukaera aldea bai ondia batzuk, baina ez da izan horreko urtetan abezela. Egunerokotasunean jardun bat eta ekintza batzuk egite dituzten elkartoiet danake kalian plaza bat izateko modua eukitziare oso importantea da, ze elgilein bizit eta dinamika horrek ematen. 2008-garren urteak utzi digun irakaspena ustez elkartasuna lotutakoa izan dela aldamenekoa laguntzeko nahi behar hori, ez? Ikusi da sare errizaria sortu zan hortan, voluntario taldeak eta bar, eta hori bezain azken barragarria egite zait, egunerokoan gauza txikiakin aldamenekoa bizi modua erraztu dion jende hori, ez? Ba, bai, behaien lanan garrantzitik egunero lanian jarraitu den pertsona horiek, edo burura tortu zaite COVID-a pasadun, familia bateko kide batek nola kontatu zigun, behaien medikoan ahun berri esan zuten ean, portaleko nola atariko batia zabalik utzi ziren, ba, ez, behaiek ez errekutu berrak izan kuitzeko. Olako detaile txikiak azkenean, beste pentsamendu eta beste filosofia baten aurrean gaudela pentsarazte egue, nahiz eta egia da, neurriak arindu dian enean, hori pixkat bazterratzen edo egunerokotasun horrek janin digula bezala. Eta hartaz behar pentsatu nahiko nuke 2008-garren urteak eman digula aukera dakagun bizi moduan inguruan pentsateko. Denetan hori da nahi duna, nahi ez duna, behar bakarrik lortu dezaken nahi duen hori, kolektiboan lortuta esotan aberazgarri hau edo erakargarri hau da. Guzikoa pixkat 2008-garren urteak zer dakarren, gizarte maian ez dakik zer gertatukoan, eta ekitaldi aldetik handara ikusi merkoa segiteko aukera ematea. Adibidez, justu horten hartzapek goi urte beteko ditu, eta hau entzera momentua, ez dakik ez nola zer egin izango, baina guen ikusi.